neurri honetako ekitaldi bat ezin amaitu oroigarriak banatu gabe. Hainbeste talde, hainbeste lagun hemen elkartu gea, eta onuntz etortzea nahi nuke talde bakoitzetik ordezkari bat oroigarria jasotzeko, eta bide batez udaletxeko ordezkari gure Izaskun Osinalde, udaletxearen izenean, oroigarriekin etorriko da. Etor dadila, bandako ordezkaria, txistularien ordezkaria, akordeoilarien ordezkaria, anai arte abesbatzako ordezkaria, kantuz bizi taldeko ordezkaria, Madalen abesbatzako ordezkaria, eta gure ametsa dantza taldeko ordezkaria. Denok hemen gainean ikusi nahi zaituztet. Hori. Lehenengo, oroigarriak banatuko ditugu, eta gero ondorenean txalo gehiago eta eskaerak. Aber zer ateratzen dan. Izaskun, hasiko gara banan-banan. Azkenean, den hori iritsi zaigu zerbait, eta honela dio. Eskerrik asko, herriko kulturari auspoa ematen jarraitzeagatik. Eta hemen gainean gauden guztion auspoa zuek zeate, zuen txaloak dira, eta zuen borondatea hemen egoten zaretelako beti. Mutrikuko kultur talde asko, lan asko egiten dute, ikuskizun ederrak prestatzen dituzte, eta hau eskertzeko beti dauzkagu zuen txaloak. Beraz, mila esker danoi, eta orain, segi eskatzen ea zer ateratzen den.